Egunon, hemen hago andatzara bidean. Datorren astean irisaziotzak akabatzen da. Gabe, no? Garpe egunean, ega ikusi daiteke. Ba, 0 gradu, markatzen izin, GTX-ak. Ba, hoi, hotza, eta guztia izosu dago. Aste honetan, ba, bueno, elurteak egon dira, hor ikusten da, mendi horiek, elur. Egingo dituen jeitxeirak, ba, normalen egiten dituenak dira, hemen andatzen dian, lehenengo hauek, eta lehenengo hau oso erraza da. Hemen salto antzeko badago, biak ere dituzu salto egin, edo, nik pasatu bezala. Lo que tiene es una entrada un poco complicada, pero bueno, se puede hacer bien. Hay ese escaloncito. Esta zona también se me atraganta porque me da la sensación que me voy a dar con los tobillos de los pedos. No, de la piedra. De aquí en adelante voy variando. Netara atera naiz. Eta hemen eskubitan xarrera diskutu badago. Goluntza eadotzen duan egotzea zen. Harri horiek egon behar diaga irristakor, irristakor. Hemen txera, eskubitan. Buah. Ez ezuk esu ikingo. Baina, bueno, jontzatzula esai. Baina, ba, hau izan da guztia. Urrengo astean, igandean, usurbilen, irisaziotak agatzen. Eta, bueno, lokaltza baita badago. Orduan, ikusiko gugur nola doan. Venga, beste bat azte.